Bueno, komunikabidez o komunikazio esparruaz hitz egiten dugunean ari gara euskal komunikazio esparruaz. Hau da, duela iaia 40 urte horre egin zen olako mugimendu bat gugara euskal prensa eta euskal prensan tokia aldarrikatzeko eta bueno, bai Arrasate Presen ondoen sortutako herri komunikabideak eta bai Berriarekin da bai Argiaren sendotzearekin eta horre etengabe egon den postu hori izan da euskal prensa, euskal komunikabideak eta bueno, esparru hori markatzeko, ezta. Orain ere ikusten da horren beharra, ikusten da berezitasun hori badutela euskal hedabideek, oda euskeraz direla eta Euskal Herriko euskal komunitateari erantzuten diotela, erantzun nahi diotela eta ordan bilatu behar dute be esparrua eta markatu nahi dute behin esparru neurri batean. Eta orduan horre zure horregatik ekimen egin duen gogoeta hori da, goazen ikustera ze toki egin behar duten, nola erantzun behar zaion hobeto euskal komunitateari, ze baliabide jarri behar ditugun kontsumitzaile gehiago izateko, ze baliabide jarri behar ditugun gehiago iristeko euskal komunitatea, ze ez da aztu behar, euskal komunitateak ere kontsumitzen ditula erdal edabidea normala den bezala. Eta zuen aski osasun txua den bezala, baina hemen egin behar dena da ariketa bat ba, konsumitzaile horiek gehiago hurbiltzeko haindik euskal komunikabideengana eta hortzako egin behar da gogoeta bat, ba, ze behar den, noruntza jo behar den, da hori guztia.